Hemen mekanika kuantikoaren ikuspuntutik momentu angeluarren inguruko bitxikeri batzuk aipatuko ditugu. Honen helburua ez da izango momentu angeluarren teoria osoa garatzea, mekanika kuantikoaren barruan, baizik eta guri interesatuko zaizkigun emaitza batzuk aztertzea. Lehenengo eta behin, badakigu, esate baterako demagun elektro bat daukagula, atomo batean, bere nukleoen inguruan biraka dagoela, P momentu lineal batekin, orduan, zer esanik ez, jatorriarekiko, nukleoarekiko, elektroi honek momentu angeluar bat definitzen du, ohiko eran, momentu angeluarra da R, biderkadura vektoriala, P momentu lineala. Bueno, eta momentu angeluar honek, mundu klasikoan, edozein balioa har dezake. Ez dago bere balioa, ez dago murriztuta, ez dago zehaztuta, edozein bat izan daiteke. Bueno, mekanika kuantikoan ez da hori gertatzen. Mekanika kuantikoan, energiarekin gertatzen den bezala, mekanika kuantikoa ere dago kuantizatuta. Horrek zer esan nahi du, bere modularen karratua edozein balioa ezin duela hartu. Bere balioak, modularen karratuak argitzaken balioak kuantizatuta dagoela, eta argitzaken balioen adierazpena hause du. L, bider L gehi bat, bider H barra karratu. Kontuan izan, H barra dala H zati bipi, H hori Plancken konstantea momentu angeluarraren unitateak dituela. Eta mentxe gertzen den L hori, izango duguna L hausi izango da, momentu angeluarrekin lotutako zenbaki kuantikoa deituko dugu, L hori argitzaken balioak dira 0, 1, 2, 3, da, zenbaki naturalak dira. Adibidez, esate baterako, L zenbaki kuantikoa 0 denean, momentu angeluarren karratua izango da 0. L zenbaki kuantikoa 1 dugunean, momentu angeluarren karratua izango dugu 2H barra karratu. L berdin 2 dugunean, momentu angeluarren karratua da 6H barra karratu. Eta horrela, beraz, momentu angeluarren karratuak argitzaken balioak bakarrik dira 0, 2H barra karratu, 6H barra karratu, eta adibidez H barra karratu ezin du balio. Hau da, mekanika kuantikoan ateratzen den emaitza bitxi bat. Eta adibidez, zergatik mundu klasikoan guk ez dugu horrelako kuantizaziorik igerri susmatu. Imagina dezakegun zuenez, tartea, batetik bestera doaneko tartea, H barra karratuaren proportzioa dana oso txikia dugu esperimentalki mundu klasikoan neurtu alizateko. Baina mundu kuantikoan gauzak diferenteak dira eta alde horiek edo tarte horiek oso importantea dugu diskretoa izatea. Beraz, hau da, aipatu nahi dugun lehenengo momentu angeluarren inguruko lehenengo ezaugarria, momentu angeluarren modularen karratuarekin lotuta dagoena. Baina badago beste bat ere interesantea duguna eta ointxe aztertuko duguna. Demagun, orain, momentu angeluarraren modula nolabait zehaztuta dagoela eta balio bat duela. Ez dakit, esate baterako 2H barra karratu balio duela, L karratu. Bueno, horrek esan edu modulua, momentu angeluaren modula, L karratu hause bada, izango da errobi H barra. Bueno, orduan, bere edozein norabidearekiko momentu angeluaren proiekzioa aztertzen badugu, hementxe esate baterako daukagu hartu dugu U norabidea, eta momentu angeluarra hause bada, U norabide honekiko proiekzioa LU izango denukeen, ez, kasu honetan. Orokorrean, esan genezakeen, segun eta zein den uren norabidea, proiekzioa izan daiteke minus R2H barratik R2H barra arte joan daiteke klasikoki esan genezaken, ez? Hau da, tarte honetan egon aldala esan dezakegu. Segun eta zein den L, esate baterako, hartzen badugu gure norabidea, bada L erekiko perpendikulara bada, proiekzioa nuloa da. Edo hartutako norabidea L-ren norabide berdinean badago, orduan proiekzioa dugu L osoa bera, ez? R2 zati H barra, bider H barra.
negatibo hartzen badugu, baldin eta gure norantzaren kontrakoa badugu, ez? Orduan, negatibo izan alda. Bueno, berriro, hori mundu klasikoan gertatzen da, baina mundu kuantikoan ere hori ez dugu, ez da gertatzen zaiguna, baizik eta proiekzioa ere kuantizatuta dago. Eta kuantizazioa hau dugu, LU, bada L-ren U norabide honekiko proiekzio hori, deituko diogu LU, argitzaken balioa da M, hau dugu, proiekzioaren zenbaki kuantikoa bider H barra. Non M hori, joan alda, minus L-tik L-era, minus L-tik L-era, gogoratu L hori du L karratuarekin lotutako zenbaki kuantikoa dugula. Adibidez, gure L karratu bi H barra karratu balio badu, orduan L zenbaki kuantikoa bat balioko luke gure kasu honetan. Orduan, M zenbaki kuantikoa doa minus L-tik L-era baten tartea izanek. Hau da, ze esan nahi du horrek, gure kasu honetan ezate baterako. M zenbaki kuantikoa, joango litzateke, minus batetik batera, eta baten tartea egonik haien balioien artean. Hau da, txikiena minus bat izango dugu, urrengoa 0 eta urrengoa batekoa. Orduan, M-ren zenbaki kuantikoak 3 balio posible izango lituzke, gure L berdin bat, momentu angeluarekin lotutako zenbaki kuantikoaren kasuan. Beraz, kasu horretan, L berdin bat kasu honetan, L-uk arditzaken balioak, bakarrik 3 balio dira proiekzioen balioak, 3 balioak dira posibleak direnak. Minus H barra, 0 eta H barra izango lirateke. Beste L-ren balio kasurako, esate bateko demagun L berdin bi balioan daukagula, beraz L karratu, kasu honetan 6H barra karratu balio dugula, ordan proiekzioak argitzaken balioak 5 izango lirateken. Ze M-ren balio posibleak izango lirateken minus bi, minus bat, 0, bat eta bi. Horiek izango lirateken kasu horretan M-ren argitzaken balioak. Orduan, beraz, hemen txatera dugun beste emaitza interesante bat. L momentu angeluaren edozein norabidearekiko daukagun proiekzioa ere kuantizatuta dago, balio diskretoak argitzaken. Eta argitzaken balioak dira M, proiekzioarekin zenbaki kuantikoa dituko duguna, bider H barra. Eta M-ren balioak hoiek doaz, minus L-tik L-era baten tartea egonik balio posibleen artean. Horrela, M-ek argitzaken balio posibleak dira, 2L gehi bat balio posible izango lirateke. Beraz, L momentu angeluaren zenbaki kuantikoen araberakoa izango ditugu, proiekzioak argitzaken balio posibleak. Beraz, bi emaitza interesanteak daukagu, alde batetik ikusi dugun bezala. Momentu angeluaren modulan karratua kuantizatuta dagoela, eta hoxe dugu L bider L gehi bat H barra karratu, eta L-ek argitzaken balioak zenbaki naturalak dira, hori alde batetik, eta behin eta L finkatu egonezkero, edozein norabidearekiko daukagu L momentu angeluaren proiekzioare kuantifikatuta dago, eta argitzaken balioak dira M bider H barra. Non M hori argitzaken balioak doa minus L-tik L-era. Balioien posibleak diren balioen artean, baten aldea egonik.